disko bat grabatu nahi dute zurekin. Basakabitik alde egin beharko nuke. Nahiko ondo jotzen duzu, talde batean. Baina bakarka edo duo batean, ez zara behar bezain jona. Eta denek dakite, baina nahiago dute isildu zuri egia esan baino. Saioa, saioa. Garola irabazi utzi ateratze, aske piztia, esnatu zaitez, hor dago guztia, zugan dago indar guztia, utzi ateratzen, aske piztia. Ei, saioa, ez zaite zain intentxo jarri ados, uma txiki bat ematen duzu. Saioa. Aitatxo, zer da zure oinordeko astebete barru aukeratuko duzulako kontu hori? Eta ni zer, baina sekulako negozioa daukat eta esku artean. Jakina, sukalde propioa daukagu. Zer? Osasun ikuskapena? Eskultura, ikusi egin behar. Itxaron, ezin zara sartu, nitaz fidatu behar duzu. Orantxatera da. Irregulartasun asko ari naiz ikusten hemen. Alaia nirekin eramango dut. Ez, ezin duzu.